Seigarren ipuina, gizona eta sugea. Neguaren erraian, hotz gogorren artean, izosturik zeudela bazterrak, gizon errukior eta bihotz biguineko batek hartu zuen etxean sugea. Palagatzen zuen aleginez, ematen zion esnea, eta sukaldeko sokondoa berotu zidin. Heldu zan udaberria, eta nola ondo biziaz gizendu zan sugea, hasi zitzaion mistoa, edo venenoa, eta jaiki zan usikitzeko gizon bere ongileari. Azerretu zitzaion honi, hartu zuen makila bat, eta diotza. Hortikan hemendik, zoaz nere etxetik urruti, esker gaiztoko hori. Zer? Nik errukirik handienarekin eman, negua ondo igarotzeko, toki ezin hobea, jangarritzat esnea, berotegitzat sukaldeko bazterra, eta gizen eginda, premia igarota, gaitz egin niri, hilko zaitut bertan berehala irteten ez badezun nere etxetik. Bai berriz, isiltzorik irten beharrean gaizki egin nahiaz damututa, jasotzen du burua, ateratzen du estena, eta sartu nahi zion bere ongileari. Gaiztoari egiten zaion mesedea, egilearentzat da kaltea. Ez du honek esan nahi, kristauak gaizki egingo duela hon eginaz bere etsaia lurrekoari. Jesu Kristok agintzen digu erantzuteko guk hon eginekin gaizki nahi edo egin digutenei. Eskatzeko aita zerukoari, berak gaikik. Maite izateko bihotzez, izan gaitezen bere umeak, ekusirik nola erorten diran euri lurraren ongarriak, gaiztoen eta honen soroetara. Antzinako esana da, egin ondo edozeini, begiratu gabe nori. Ipuiak bakarrik esan nahi du, nolakoan diran gaizto asko, zein esker galdukoak, nola ezagutzarik ez duten, egiten zaizten mesedeak gaikik.